23. orrialdeko 3. ariketan eskatzen digute hemengo tarteak edo zuzen erdiak idaztea desberdintza eran idazten da, guk multzo eran deitzen dio gorreri eta adierazteko grafikoki. Nire gomendio bakizu beti dela pasatzea lehen grafikotik eta gero hobeto idazten dira nire ustez beste biak. Bueno, lehenengoa, grafikoki -1 lautartea, -1 ez da sartzen parentesia balako, beraz zuri hemen, eta lau sartzen da kortxite balako, beraz baltza. Eta hon, tarteko guztiak. Beraz, grafikoki baukago. Eta orain, multzo eran, gogoratu geuk, zenbaki realak, non, eta hemen idatziko dugu baldintza hori. X hemen idatziko bagenu, oran ipiniko genuke. Bale? Ondatzera botako porrateko gehiorik. Eta -1, txikinago X, txikinago bardin ez dut ipintzen, zuria dalako, eta gero, txikinago do bardin lau, hemen bai bardin, baltza dalako. Bale? Bigarrena. 0tik 6ra, biak sartzen dira, eta tarteko guztia bebai. Orduan, X-a zenbaki reala, non 0 txikinago do bardin X, baltza dalako, txikinago do bardin, baltza dalako 6. Vale? Orain, urrengo biak. Hau eborra, eta C. Daukagu, -infinitik, -laura. Baina, -lau ez da sartzen parentesia dagoelako. Vale? -infinitu aldu ipini gezia, edo ez, berdin dio. Tamen, X-ak, bete behar du zenbaki erreala, non, hemengo X-ak -lau baino txikinagoa dira, ez? X txikinago -lau. Bardin ez dut ipintzen zuria dalako eta parentesia dalako. Vale? Eta azkenengoa, da, behatzitik, behatzia barne, kortxete dalako, plus infinitora. Amaitu arte. Eta orduan, X zenbaki errealak, non, hemengo X-ak, behatzi txikinago do bardin X da. Edo, X handiago do bardin behatzi.